bueno, lehen da bizi tabernako barrua itxia dau, ezin daiteke inor sartu, eta terrazako maiko purua murriztu egin dugu. Eta hortaz gain, gure segurtasuna haunditu, guantiak eta maskara jartzen, baitare alkola eskua garbitzeko, eta printzipioz hori, distantziak hartu, eta ikusi edo entzun ditugun neurriak errespetatu. Jefiak esan didanez, oa indikan ez dugu jaso arau finkorik, eta itxoiten ari gara oa indikan. Jende asko ez dare, bino espero genuna baino gehiago bazen, eta egia esan pozik. Espero dugu eguraldiak lehen da bizi laguntzea, eta bueno, jendea animatzea, baino beti segurtasun arauak errespetatuz, eta baita ere nik uste beldurra jungo dela txikitzen, eta hurrengo asteetan ba, jarrituko dugula lan gehiago egiten.